Egunon guztioi, egunon streaming bidez aurkezpen hau jarraitzen ari zareten edo ondoren ikusiko duzuen ikusentzule guztiei. Zazpigarren ordizia mitin, Jose Antonio Peña mitina, oroimenezkoa, aurkeztera gatoz orain honetan, datorren zapatuan, uztailaren 22an ospatuko den ekitaldia izango da, eta atletismo mailan esan genezake bai eskualde, Goierri eskualdean, baita Euskal Herri, Estatu eta nazioarte mailan ere ausartzen gara esaten, urtetik urtera proba oso garrantzitsua bihurtu dela. Zazpigarren edizio honetara iritsi gara eta esan bezala, urte batetik bestera haunditzen joan dan proba izan da, bai kalitatean, bai prestigioan eta bai ospean ere bai. Aurtengo edizio honi dagokionez, gaurko aurkezpenean hemen dauzkagu, erakunde eta antolakuntza ezberdinetako ordezkariak, askar gehiegi luzatu ez gaitezen aurkeztuko dizkizuet, han iskinatik hasita, Ordiziako Laboral Kutxako sukurtsaleko zuzendaria Jokin Goia, Gorka Iturriaga Eusko Jaurlaritzako jarduera fisikoaren eta kirolaren zuzendaria, Jon Ander Caballero Ordiziako udaleko kirol zinegotzia, Eneko Agirrezabal, Txindoki atletismo taldeko lehendakaria, Beasaingo udaleko alkatea Leire Artola, Foru Aldunditik Marta Pastor, kirol zuzendaria, eta hemen nire ondoan azkenik Xabier Lasaga akuariumeko marketing arduraduna. Az gaitezen bada, zazpigarren edizio honek dakartzan berrikuntzekin eta horretarako Zerrobe eta Eneko Agirrezabali hitza ematea, bera da Txindoki Atletismo Klubeko presidentea. Eta Eneko, lehendabiziko bi galderak, lehena eta bigarrena loturik badoaz ere, zazpigarren edizio honek zer dakarkigu? Zortzigarrena? Zortzigarren edizio honek zer dakarkigu berrikuntzen artean, antolakuntzari dagokionez, parte hartzeari dagokionez, nola ez? Berrikuntza nagusia nik uste, urtez urte aziz goaz, baina urtengo berrikuntza nagusia eta nik uste atentzio gehiena ditu duna izan diela argiak. Erabiliko ditugu erritmoa markatzeko argiak, gaur egun leku askotan ez di erabiltzen oraindik, orain dela urte batzuk, 4 bat urte, 5 bat urte erabiltzen hasi ziren, errekorraketa egiteko, bereziki fondo eta medio fondoko probetan, atletenek erritmoa jarraitu ahal izateko, eta gu ibili ginen, ikustenean lor genezaken olako zerbait instalatzea Ordizian, eta segurako ingenieri baten laguntzaz lortu dugu instalazio hori egitea, eta izango da Espainia mailan bigarren aldia horrelako argiak erabiliko diena atletismoko mitin batean. Orduan, bastante atentzio ditu do, jendea erakarri do nik uste bereziki 800 eta 1500 probetan. Hortaz, berritasun nagusia hori litzeke aurten. Zein helbururekin? Helburua da atletek erritmoa errazago jarraitu ahal izatea. Bereziki erbia, lasterketa guztietan erbia dago, erbiak erritmoa markatzen du, baina erbiak erreferentzi bezala argia balin badauka, erbiak eta gero erbiak kentzen denean beste korrikalariek erritmoa jarraitzeko argiaren erreferentzia balin badaukate, bastante erresagoa da, berai badakite zer ritmotan doa zen. Hortaz, argi hori jartzen da, beraien ezkerretik, eta bisualki ere, kanpoan armaietan dagoen jendeak ikusten do, ea lasterketa zein erritmotan doan, ea espero baina azkarrago, astiroago doan, orduan nahiko ondo geratuko da. Beste 8. edizio honi dagokionez, zeintzuk izango dira izen nagusienak, parte hartzeari dagokionez, kalitatea mailaren gainean? Proba guztietan egongo da maila, adibidez 100 metrotan aurreko asteartean Bilbon 10 segundutik jetsi zuen Joni Renteria kolonbiarra etorriko da. 1500 metrotan esaten nuena, maila handiko jendea, 72ko jendea, 73, Ignacio Fontes Espainiarra. Jende asko olimpiar jokoetarako gutxieneko markak egin nahian. Azkeneko aukera izango dute, minima hori egiteko. Hortaz, eskaria handia eduki dugu, bereziki bi proba horietan. Eta, 800ean ere Marokoarrak eta jende asko. 110 metroetan ere egongo da gizonetan, 110 esiak, Orlando Ortega,
Olinpiar Jokoetan bigarren izan zena, etorriko da. Baita Jon Kaban, oraintxe Euskadiko errekorra egin berri duen hirurako mutila, egongo da. Eta gero nesketan, pertiga jauzian adibidez Roberta Bruni italiarra egongo da. Luzera jauzian suediar bat egongo da. Kadi Saina. 800 metrotan ordizian behin baino gehiagotan egon den Rosemary Almanza kubatarra egongo da. 200 metrotan ere beste kubatar bat 50 segundutik jetxi duena. Hortaz, nik uste dut proba guztietan lortu dugula norbait egotea. Bereziki erakargarriak izango dira medio fondoko probak, baina guztietan egongo da maila ona. Bueno, izen aldetik behintzat, kartel guztiz erakargarria eta interesgarria eta ikusgarritasuna ziurtatuko duena proba honetan. Eskerrik asko Eneko, gero berriz ere hartuko duzu hitza. Jarraitzen dugu Jonander Caballerorekin, Ordiziako udaleko kirol zinegotzia. Ordiziarentzat ia 8. Bertan antolatzeak proba honek, Ordiziarentzat, herriarentzako honek ikaragarria suposatzen du horrelako proba bat antolatzeak, ez da, Jonander? Bai, ala da. Lehenengo, danoi pixkat, eskerrak emanez, laguntzagatik, danon laguntza beharrezkoa da, olako ekitaldi potente bat antolatzeko, eta bereziki Enekori eta bere taldeari, txindoki atletismo taldeari, ikusi behar da eta ipatu beharrekoa da, lehenengo ediziotik 8. honetara, mitinak, Ordizia mitinak eman duen saltoa, ez? Eta, udalak eskerrak eman, Enekori eta bere taldeari, eta esan deten bezala, gore ipatzekoa da. Asteburu honetan, Ordizia izena, estadu mailan hau askotan egongo da, atletismo munduan bereziki, orduan, Ordiziarentzat eta Ordiziako udalarentzat garrantzia handikoa da hori, eta aurten ere beste bultzadatxo bat ematea erabaki gendun, sinisten degulako, egiten nahi dan lana, eta, herriarentzat bai, badauzkagu beste ekitaldi potente batzuk, klasika adibidez, baina, atletismoko ekitaldi hau, punta-puntan dago estadu mailan, eta horregatik, pozik eta oso interesgarria. Mitinoren eragilea Jose Antonio Peña bera izan zen, 2015an utzi gintuena, eta horrek nolabait ere historikoki atletismoa Ordizian oso garrantzitsua izan bada ere, berpizkunde bat etorri dela ekitaldi honekin iruditzen zaizu, atletismoak duen garrantzia herrian handitu da, ezta? Bai eta ez esango nuke, Ordizian atletismoa beti izan du garrantzia eta beti izan da, ez, eredu bat. Kontuatu zaitezte, oain dagoen pista, 4. pista dela, ja. 70 hamarkadan errauzeko pista bat zegoen, eta, hor, eta ipatu nahi nituzke bere garaian launa handia egin zuten, eta ustet, oaingo fruituak eman ditu, eta oain horregatik gauden bezala Ordizian, adibidez, Txato Caballero, Jose Txoimaz, Peña Bea, Txike Rugaeta, eta baten bat aztuko zait, baina haiei ere, haien gatik eta haiei eskerrak eman behar zaie, gaur egun daukagun herrian dagoen presentzia atletismoekin. Mitinak, bai, laguntzen du, baina nik ustet arrobiak lantzen eta ustet garrantzian handia duela, eta hortan jarritu behar da, badakit horretan daudela eta garrantzitsua da. Orduan, gehoz eta zailego da baita ere, gaina Ordizin kirol talde piloa dauzkagu, eta baniko handia dau, baina, beti izan da presentzia Ordizin eta gaur egun baita, noski. Eta laguntza horretara ere batu dena Beasaingo udala izan da, hain zuzen ere mitinean 1500 metroko probak, Beasain saria izena eramaten du, Leire, eta honekin ere Beasaingo udalak bere konpromisoa baieztatzen du proba honekiko, mitin honekiko. Bai, noski, azken finean, Beasaingo udalak kirola edo kirol jardun oro sustatza eta laguntza edo helburu ez, eta horren baitan kokatzen dugu, kasu honetan, mitin honi ematen diegun babesle eta laguntza hori ez. Esan da, 8. edizioa,
hasieratik ona frogak eta ekitaldiak izan duen bilakaera ikustekoa da, ez azkenean, eta froga hazi egin da, mailan, kategorin, etortzen dian atleta eta kirolarien mailan ere, eta hori nolabaite, bereiek egindako lan hori aitortzeko gaude, ez, eta zentzu horretan, eukiko ditugu begirada asko eukiko ditugu larun batean mitinari begira, ez, bertan egongo dan kalitate, inguru abar guztieri begira, telebistak, komunikazio bideak, baina baita ere bertara etorri eta atletismoaz disfrutatera etortzen diran guzti horiek begira izango ditugu, eta zentzu hortan ez, Beasainek, Beasainko sari hortan, 1500 froga hortan, froga berezi hortan, bere aletxoa jartza, guretzako plazer bada bai. Hildo horretatik tiraka ere, Beasaingo udalak Txindoki Atletismo Klubarekin lotura eta laguntza babes hori aspalditik dator, atletismoarekiko bultzada, beste kirolen antzera ere konpromiso hori udalak mantentzen du. Bai, noski hitzarmena 2011 urtean sinatu zuen Beasaingo udalak Txindoki Atletismo taldearekin, eta oraingo hontan mitina lagundu edo babesten duen bezala ez, hortxe dugu Josetxo Imaz memoriala edo eta beste hainbat ekintza ez. 2018an nahi badezu Beasain sari edo 1500 froga horri Beasain sari bezala izendatu eta babesle eta laguntza hori eskaintzeko hitzarmena sinatu genuen, baina, azkenean bide ematen digu eskualdean Beasainen kasu honetan baditugu kirolariak atletismora bideratzen ditugunak, beste kirol ezberdinetara bideratzen diren bezala ez, eta Txindoki Atletismo taldeak egiten duen lanari esker, Beasaingo kirolari gazte horiek ere atletismoarekin lotu eta atletismora bideratuta egoteko aukera ematen digu. Babes horretatik jarraituz eta erakunde publikoen zerrenda horretan ere Gipuzkoako Foru Aldundia aurkitzen da, eta hemen dago Marta Pastor, Foru Aldundiko kirol zuzendaria. Aipatu ez badugu ere, Enekok aipatu du baita ere, zerrenda horren artean ere emakumeak direla. La perspectiva de género también hay que tenerla muy en cuenta y en ello está la Diputación Foral de Gipuzkoa. ¿Cuáles son los objetivos del programa Emakumeak Mugimenduan, Marta, egunon? Y la implicación, sobre todo en la perspectiva de género en el deporte, ¿no? Sí, efectivamente. Hace 3 años surgió en Diputación el programa Emakumeak Mugimenduan, que fomenta la actividad física en las mujeres en general, en las que no son activas, y también se hacen programas para ayudar en la paridad y en la equidad en el deporte a todos los niveles. Entonces, el año pasado empezamos con este programa en este meeting y los objetivos son 3. Por un lado, que haya el mismo número de pruebas de chicos que de chicas, que haya una buena participación de ambos sexos y que los premios sean iguales. Entonces, se trabajó muy bien en el 23, este año no tenemos ninguna duda de que este va a ser un escaparate ideal para poder ver atletismo al más alto nivel, a nivel europeo, y también para fomentar la igualdad en el deporte y dar un empujoncito adicional a las mujeres. Genero ikuspegia beraz hor ere ezin falta eta ordiziako mitin honetan ere, baina baita ere Eusko Jaurlaritzaren parte hartzea. Beste urte batez ere hemen dago Gorka Iturriaga, Eusko Jaurlaritzako jarduera fisikoaren eta kirolaren zuzendaria, eta aletxoa baino, alea handi hori ere Eusko Jaurlaritzak hemen jartzen du, Gorka. Alea baino, nik uste dut hemen ikustarazi dezakegula zein dan gure kirol ekosistema orokorrean. Sustatzaile sutsu eta komentzitu batzuk, erakunde batzuk, elkarlanean, eta hori oso garrantzitsua da, dela udal mailakoak, dela lurralde mailakoak edo direla Euskadi mailakoak, eta gero babesle pribatuak. Horrek sortzen du ekosistema oso potente bat. Eta gainera zango nuke ere, babesletza hauek beti doaz atzetik zerbait dagoelako, arima bat dagoelako. Euskadi mailan zorionekoa gara, badauzkagulako hainbeste nazioarteko proba, eta guztietan zoro batzuk eta horrelako talde sutsu batzuk izateaz gain, beti proba hauek beti izate dute bere kontestuarekin edo bere testuinguruarekin arimaren bat. Kasu honetan, badago oroimenezko persona bat egiten dana, eta hori nik uste dut islatzen duela ere aurretik izandako hainbeste gizon eta emakume, nahiz eta izen propio bat izan, eta beti izan behar dute arima hori.
Eta hori daukanean, ekosistema honen osagai guztiak elkarlanean gaudenean, orduan sortzen dira gero guretzako ere garrantzitsua dena, eta da kirol maila. Kirol maila. Zorionekoa gara, izugarrezko maila handiko probak dauzkagu. Maila handiko proba hauek badira ere, azpitik ere egiten den lan askoren eta handiren ere, ez dakit nola esango nukeen, ez? Iceberga edo erpin hori, ez? Edo muturreko hori. Baina pentsatu dezagun oso leku gutxitan daukatela aukera maila altuko proba hauek izatea. Eta gainera ikusi dugu, aurkezpenean enekoak aipatu bezala, gainera urte oro beti berrikuntzekin. Eta horrek egiten du aurrera egitea, eta horrek egingo gaitu ziurrenik etorkizunen ere erreferente batzuk izatea, ez soilik atletismoan, naiz gaur atletismoan gaudela. Atletismoa, kasu honetan, proba asko biltzen dituen ekitaldi bat da. Ez da lasterketa bat bakarrik, baizik eta proba asko, eta horrek nolabaiteko aberastasuna ematen dio. Bai, aukera ematen du, batetik, bai bertako kirolariei eskaintza anitza ematen dielako, baina baita ere aukera ematen duelako, momentu honetan, gainera joko olinpikotarako minimak lortzen ari diren batzuk, eta zenbait puntu lortu nahi dituztenak nazioartean, izatea, bai, lasterketetan, jauzietan, jaurtiketetan, eta horrek ematen duen ikusgarritasuna, espektakuluaren ikuspegitik ere hori oso garrantzitsua da, ze horrek erakartzen du jende asko atletismora, eta baita ere sortzen ditu eredu batzuk ere gure gazteentzako, eta hori ere nik uste dut aipagarria dela. Gorkak aipatu du entitate pribatuen eta erakunde publikoen arteko elkarlana ezinbestekoa dela, oinarri sendoa dela, honelako proba batean eta oro har gizartean ere sor litezken ekimenetan parte hartzeko, eta horietako bat, entitate pribatu bat ere hemen dago, Laboral Kutxa, beste behin ere bere konpromisoa hainbat esparrutan baduena, baina kasu honetan kirolalekin lotua duena. Jokin Goia da Ordiziako Laboral Kutxako zuzendaria, bertako sukurtzaleko zuzendaria, eta kasu honetan konpromiso hori kirolean guztiz azpimarratua geratzen da. Bai, guri iruditzen zaigu kirola bultzatu beharra dagoela, eta da dela era bat bueltatzeko gizarteari berak ematen diguna. Orduan, nahiko ekimen ezberdin bultzatzen ditugu, emakumeen pilota esan duzuen bezala, lilaton ere bai, txirinduari taldea daukagu, baita, kirol goizti horiek bultzatzea, uste dugu dela erabat gure partea bueltatzeko gizarteari. Eta beste hitz klabetako bat, esan duguna elkarlanarena da. Hemen ez bakarrik erakundena, baizik eta gero, elkarteen arteko elkarlan hori ere ematen da hau bezalako ekitaldi batean, Jokin? Bai, nik uste geroz eta jende gehiago dago kezkatuta gazteak, pantailak, mundu horrekin duen, uste dugu dela denon lan bat bultzatzea aukera ezberdinak gazte horiek esateko beste espektatiboa, beste gustoko zerbait aukera izatea. Ez egotea guztia pantailari begira, uste dela denon lana, bultzatzea aukera ezberdinak gazte horientzako, eta horietako bat da kirola. Eta hemen gure azken gonbidatua, aurkezpen honetan Xabier Lasagada, Akuariuneko marketing arduraduna. Eta orain honekin ere bagatoz ekimen edo konpromiso sozialera, gizarte konpromesura bagatoz honekin, ze hemen ekarri duzu, Xabier, zurekin jantzita soinean, bihotz urdina dioen lelo bat, urdinez jantzita zatoz, eta pixka bat honen lotura, mitinarekin honen lotura azaltzea eskatuko nizuke? Bai, aurretik igual, jendeak igual ez du izautuko, bihotz urdina, gaur akuariumino gehiago, Laboral Kutxa eta akuariunen artean, oin dela 4 bat urte, marka bat sortu genuen, proiektu bat, bihotz urdina proiektua, gehien bat, garapen jasangarrietako helburuetan zentratutako
proiektu bat hartu genuen eta urtean zehar ekitaldi desberdinekin, eta oso garbi gelditu da, Martak esan duen bezala, ez da bakarrik proba internazional bat, hain garrantzitsua 8 urtetan ja hartu duen maila oso altua, baizik eta berdintasuna jorratzen da, gazteak, elkarlana, eta azkenean hori da gure helburu nagusietakoa, ez? Eta orduan guretzat, lehenengo gauza, gonbidapena jasotzea bertan egotea ja handia da, egiten da, Donosti plaza handi bada, baina askotan ere kosta egiten zaio, probintzira, Euskal Herri maila zabaltzea, eta ikusita proba honek, ez Euskal Herri mailan, nazioartean, Europa mailan hartu duen ja oihartzuna handia izan da, guretzako ohore bat izango da, larunbat hontan, gazteetan zuzenduri batez ere eta familietan zuzendurik, gure ekimena zertan datzan azaltzea, eta hortan lan egiten saiatuko gea. Nola egingo duzuen, esango diguzu, aurreratzik baduzu, han egongo zareten, nun egongo zareten, jendeak ere jakin dezan? Bai, sarreran, karpa bat aukiko dugu, eta saiatuko gea itxasoa pixka barrura gerturatzen, justo egun hortan. Orduan, atentzio pixka deitzeko, ekarriko ditugu elemento batzuk, Donostiko Akuarionetik, adibidez, marrazo baten masaile zurra, balearen bizarrak, oskola bat ordoka batena ere bai. Zergatik, esan dugun bezala, garapen jasangaretako helburua jorratzen ditugu, egia da, larun batean, bai berdintasuna, gazteak, kirola eta balore guztioiek zabaltzen saiatuko gara, baina, 14. helburuare beti buruan daukegu ere bai, itxasoaren mantentzea, garbitasuna eta ordauden arazoak aztertzea, eta orduan egingo duguna da gerturatu jendea, eta gero batez ere saiatuko gara, orain dela 4 urte jaiotako proiektu honetan, daukegu klub bat, eta jendeak nahi duenak, edo aurrak edo helduak, klub hortan apuntatzen saiatu, urtean egiten dituen ekipen edo ekintza guzti horietan parte hartzeko, eta guretzako ere garrantzitsua izango litzake ez Donosti, baizik eta Gipuzkoa mailan edo Euskal Herri mailan, sare handi bat lortzeko asmorrekin. Ederki, Xabier. Bideoari paso eman aurretik, ia amaitzeko, eneko, azken hitz batzuk, azken oharrak, informazio interesgarrienak, sarreren inguruan, ordutegiaren inguruan, esan dugu 8. edizionek ere ordutegi aldaketa bat izan duela, hau da, arratsaldeko 7 izango da, datorren larun batean, uztailaren 22an, 7 izango da, 10 bitartean, 3 orduko iraupena izango duena, baina, xehetasun gehiago eta jendea parte hartzera deitu. Ordutegia 7 hasiko die probak, 6:30 lehenengo probak, baina mitinari dagozkionak 7. Eta 10 bukatuko da, ordutegia pixka bat atzeratu dugu, horren arrazoia izan da argiak hobeto ikustea, argiak lehen aipatu ditudan argi horik egun argiz, badirudi ez dola eguraldi hona egingo korrika egiteko, eguzki askoz bali badago ondo ikusiko die, baina eguzkia sartuta behar izaten da normalean ondo ikusteko. Horregatik aurten pixka bat atzeratu egin dugu ordutegi hori. Eta gero aipatu, esan ez ditugunak, umeen probak egongo diela baita, Benjamin eta Lebinentzako egongo die probak, eta gero baita streaming bidez jarraitzeko aukera egongo dela, Txindoki Atletismo Taldearen YouTubeko kanalean, eta gero aurten berritasun bezala lehen aipatu ez detena, baita ETB-tik ikusi ahal izango dela. Lehenengo aldiz, ETB emango da, egunean bertan zuzenean streaming bidez, ETB-ko web horrian, eta gero urrengo egunean, arratsaldeko 3etan, emango dute ETB baten. Eta horrek ere uste dugu bultzada bat emango diola, nolabait hartu den garrantzia erakusten duela, atletismoa ezagutzera emateko garrantzitsua iruditzen zaigu, lehenengo aldia ez da izango ETB-en pistako atletismoa ikusten dana, ETB-en atletismo asko ematen dute, krosa eta errepideko lasterketak, baina oraintxe bertan pistako atletismoa ez zuten ematen, eta hausia izango da lehenengo aldia, espero dugu dana oso ondo ateratzea. Hori da, igandean arratsaldeko 3etan. Eta, azkenik horixe, eta sarrerak baita, sarrerak aurten lehenengo aldiz sarrera jartzea erabaki dugu, 5 euro, da zerbait, ia simbolikoa iruditzen zaigu, baina nolabait da aitortzea, egiten dan lan hori aitortzea, eta balioan jartzea iruditzen zaigu. Web horritik salgai daude, edo egunean bertan ere salgai egongo dira. Eta, bukatzeko, hori eskertu, ona etorri zareten hoi,
laboralkutxari, Eusko Jaurlaritza, Ordiziako udala, Beasaingo udala, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Donostiako akuariuma. Beraien laguntzari gabe hau ezinezkoa da. Eta espero dugu, datorren urtean, hurrengo urtetenera horrela jarraitzea eta lankidetza honekin jarraitzea. Bueno, guztia prest, larun baterako eta bertaratzea besterik ez da geratzen. Bertaratzea, edo bestela, esan bezala enekok esan duen moduan, YouTubeko kanal horren bitartez ere ikusi ahal izango da streaming bidez, eta Euskal Telebistak eskainiko du hurrengo egunean, diferituan proba guzti horiek eskainiko ditu. Honekin, besterik ez, eskerrik asko, zuei etortzeagatik, eta gainerako ikusentzulei animatu, etortzera eta bideoarekin uzten zaituztegu. Hauxe ikusiko duzuen hurrengo bideoa izango da, datorren larun bateko 8. Jose Antonio Peña mitina, Ordiziako mitin hau iragartzen ari dena eta iragartzen jarraituko duena larun bata bitartean. Eskerrik asko eta ordurarte, ondo izan.